Bizkaiko Diputazioak 2025erako aurrekontuen proiektua aurkeztu du eta dagoeneko esan dezakegu lehenengo azterketaren ondorioen Euskal Herria Bilduren aburuz hauek ez direla Bizkaiak behar dituen aurrekontuak. Alde batetik termino kuantitatiboetan diru baliabideak ez direlako nahikoak eta horren arrazoia da gure egitura fiskalak ez duela bermatzen administrazioak behar dituen baliabide guztiak biltzea. Mahai gainean jarri behar dugu berriro aldaketa fiskal, erreforma fiskal sakon baten beharra gure lurraldean. Beste aldetik eta termino politikoetan aurrekontu hauek gure ustez ez dituzte identifikatzen dauzkagun erronka erraldoiak. Jarraipena ematen diote lehendik mantendutako politikei. Eta politika horiek iraganean ez baziren nahikoak gaur aldatzen ari den munduan agertzen ari diren erronka berrien aurrean iruditzen zaigu gobernuaren orientazioa desfasatuta dagoela. Beraz, Euskal Herria Bilduk lan egingo du aurrekontu hauen harira eztabaida sakon bat emoteko, gure baliabide fiskalak handitzeko eta gure politika publikoak herri honek, lurralde honek dauzkan erronka estrategikoekin lerrokatzeko.